ze perretxiko politak, niretza. Kaixo Paula, kaixo Amaia, nahi duzue perretxiko hauek? Bai, nahi ditugu. Kaixo Koldo. Zer nahi duzu jateko? Zein da eguneko platera? Eguneko platera perretxiko nazkia da. Karri mesedez. Zein txura ona daukan. Zerbitxari, etorri, gaizki sentitzen nahi. Ondo zaude? Mugi, daitu patxuri. Patxi, mugi etorri, perretxiko ona edo txarra ziren? Uste dut onak zirena, telefonoa begiratuko. Txarra da. Ba, mugi, koldo intoxikatu egin da. Angulantzari deituko dio. Nago, instalako. Argazkia. Ambulantziari deituko. Ambulantziari